Bueno, ni blogeatzen hasi nintzen 2001an, sustatun. Ba, Euskal Herrian egondan lehenengo blog kolektiboan izan zen, ezta? Eta nikan ikasi nuen idazten, ikusi nuenien gustatu zitzaidan ikaragarri. Iran ikusi nion Lucho Fernandezi behira, honetan ari gara eta zelako aukerak eskaintzen zituen ideia partekatzeko, elkarrizketa bat sortzeko batez be, eta han hasi nintzen, eta gero ja, bueno, geru hau, hiru urte geru hau, 2004an ja sortu nuen nire bloga. Niri blogak eman dit askatasuna. Ni nator prentza idatzitik eta telebistatik, eta badakitor zelako lanak dauden zerbait argitaratu aurretik, ezta? Berriz blogean ni naiz idazle, ni naiz zuzentzaile, ni naiz editore, ni naiz zuzendari, ni naiz argitaratzaile, eta nik aukeratzen ditut gaiak, nik lantzen ditut eta argitaratzen ditut nahi dudanean. Tardun, horrek ematen dit sekulako askatasuna, ez nago inoren zain gauzak aldatzeko. Nik hori balioztatzen dut ikaragarri. Eta horregatik sartu nintzen buru belarri blogean. Eta gainera bloga ikusten dut oso kompleto, ba, bloga da oso edabide multimedia. Blogean sartzen da testua, blogean sartzen dira argazkiak, audioak, bideoak, taulak, oso elementu asko, eta nik ikusten dut oso kompleto. Zure egunerokoa, ez da, nik gogoratzen dut, Juan Luis José Luis San Pedro idazlearen liburu bat, Escribir es vivir. Ba, idaztea da bizitzia, egia da, eta blogak eman dit horretarako aukera. Ez? Eta bloga da, ba, blogean ni idazten ari naiz nolabait nire autobiografia. Zehora agertzen dira nire kezkak, nire hausnarketak, atentzioasek eman didan momentu baten, aipu bat, edo zer gauza, ez? Eta, bueno, ba, 2004an hasi banintzen Faroa egiten, ba, harrezkeroztik nire bizitzan nolabait zati handi bat behintzat hor dago. Eta niri gertatzen zaidan bezala nik uste dut jente askori gertatzen zaiola, Jente asko dago bloga erabiltzen, eta nik uste dut jente horri ere gauza antzekoa gertatzen zaiola. Gero irakaskuntzara etorrita, bloga ere ikasleentzat nik uste dut kasu askotan, baldin bat asmatzen badugu erabiltzen, nik uste dut dela ikaslearen portafolioa. Bloga izan leike, tresna bat irakasleak erabiltzen duena ikaslearekin, eta ikaslea joan daiteke hor egiten bere lanak, halako moldez, non kursua bukatzen danean, hor dauden ba, ikasleak berak egin dituen, kursuan zehar egin dituen lan guztiak. Eta irakaslea horra joan besterik ez dauka, ikusteko ba, ikasleak zelan egin duen. Eta ez hori bakarrik, zuzenketak ere egin ditzake erantzunak erabilita, komentarioak hau behar bada beste modu honetan, ero nolabait sartu daiteke testu literario baten komentarioan, bere iritziak emoten. Nik uste dut irakaskuntzan ere bloga dela sekulako tresna. Dira tresna berriak, baina ideia horiek ere eta behar horiek ere nik uste dut lehendik datozela. Tarduen, bueno, ba, lehen Freinetek aipatzen bazituen premia horiek komunikatzeko eta zera horiek erabiltzeko, ba, gaur premia horiek ekartzen ditugu mundu digitalera. Baina berez ez da behar ezer berririk. Behar hori bazegoen beti daukagulako hitz egiteko eta komunikatzeko premina, betidanik. Eta ez pentsatu pertsona batek blogean idazten duelako bere autobiografia dala banitatearen, bueno, egon daiteke banitatearen elementu bat, baina gure artean gabiltzanean hitz egiten lagun artean zer egiten dugu?
askotan hitz egiten dugu haurtzaroko kontuak ekartzen ditugu, ekartzen dugu soldadutzako ez dakiz zer eta badakiz zer. Ari gara gure bueltak ematen gure autobiografiari. Orduan, blogean hori egiten dugu. Osea, ez dugu ezer asmatu, ekarri dugu beste euskarri batera. Baina pertsona gure bizitzan besteak beste hori egiten dugu. Lagunekin gaudenean eta idazten dugunean. Euskaraz bizi garen ontzat, teknologia hauek nik uste dut ekarri dutela beste zerbait, ezta? Euskaltzale belaunaldi berri bat. Naizenean informatikari euskaldunen biltzarrian, konturatunaz hor jente asko mugitzen dana beste perfil batekoa. Behar bada dira teknosaleak, teknologia saliak eta behar bada barik. Badira teknologia saliak eta oso ondo ezagutzen dute internet eta probatu egiten dute eta ordenagailuetan dabiltza eta baina dira euskaltzaleak. Eta orduen sekulako lana egiten ari dira euskera ekartzeko esparru berri hauetara. Eta nik uste dut hori oso importantea dela. Behar ditugu horrelako euskaltzaleak. Ulertuko dutenak mundu berri hau, aldaketa, datozkigun aldaketa hauek, eta nolabait gai izango direnak atzeti daukagun ondarea, nolabait esparru berri hauetara ekartzeko. Eta hori izen batzuk aipatziarren, ba aipatuko nuke, ba Maite Goñi, Gorka Julio Teketen, Gari Araolaza, Iban Arantzabal, Lucho Fernandez, Igor Leturia, Arkaitz Zubiaga, eta bar, jente asko dago, eta etorriko dana, pixka bat perfil diferentia daukana. Eta nik uste dut, olako jentea behar dugula eta askoa.